Agurtxanen Orriaga, Bizkaia Durangoko zuzendaria, beste urte betez denboraldia zitan, ez da hilabete batzuk beranduago izan dan, eta non baino beto Euskal Herrian eta etxean bigarren lasterketa Durangon. Zer moduz ikustezue hasiera hau? Bueno, gogotsu ezta, azkenean hilabete luzeak izan dira, eta pozik berriro ere martxan gaudelako eta zer hobeto etxean korritzea baino. Etxean korritza eta munduko hoberenekin, pelotoi gogorra. Bai, oso maila altua dago, eta nik uste dut oso gogotsu daudela. Egia da, zuek normalen haiekin lehiatzea ohitua zaudete, Golturreko edo nazioarteko karrera desente dituzuela, baita ere Italiako Giroa, baina baita ere etxeko egutegia dakazue, Espainiako Kopa eta Euskaldun trofearekin. Aurten, denboraldia espres eta murriztu honekin ze planteamendu egite duzue? Dagoena korritzea, ez dago besterik. Hau da momentu honetan dagoena, ahalik eta gehien korridu eta aurrera. Nola ikusten dituzu txerrendulariak, nola sentitzea? Ondo, gogotsu, esan dudan bezala gogotsu eta irtetzeko prest. Eskerrik asko eta sorte on. Eskerrik asko.